Egunon berriro ere. Oraingoan, geometriaren unitate didaktikoan bigarren helburuarekin jarraituko dugu, hau da, posizio erlatiboekin. Bueno, posizio erlatiboetaz ari garela, kasu honetan, bi planoen arteko posizio erlatiboak aztertuko ditugu. Hori aztertu izateko, bademagun, bi plano ditugula. Bi plano ematen dizkigutela. Pi bat eta pi bi. Hau, pi bat eta pi bi. Eta bakoitzak, planoien ekuazio implizituarekin adieraziko dugu beti. Beste ekuazio mota batetan ematen badigute, ba implizitura pasako dugu. Gogoratu, ekuazio implizituan azkenen a, x, gehi, bi, gehi, c, z, berdin, d, itxura hartuko dutela. Bueno, ba, bi planoiekin, hemen daukagun matrizea, MN matrizea osatuko dugu. Non, lehenengo lerroan jarriko dugun lehenengo planoaren koefizienteak, a, b, c, d, eta bigarrengo lerroan, bigarren planoaren koefizienteak, a, prima, b, prima, c, prima, eta d, prima. Bueno, matrize horren einen azterketaren ondorioz, ikusiko dugu sistema horiek nolakoak diren, eta horren ondorioz, ze gertatzen ari den geometrikoki bi plano hien artean. Ongi da, oazen astea. Gehien jota, nola, bi lerro dauzkagun, gehien jota matrize horien einia bikoa izango da. Orduan, gerta daiteke, M matrizearen einia bi izatea, eta M matrizearen einia ere bi izatea. Kasu hortan, einia berdinak izateatik, sistema bateragarria izango dugu. Baina, gogoratu, N zezagun kopurua iru dela. X, Y, Z dauzkagu. Hau da, bi hori baino handiagoa. Beraz, sistema bateragarri hori indeterminatua izango dugu. Honen esan nahia, da, infinito puntua. Infinito puntu ditugula bi planoetan daudenak. Infinito puntu dauzkagula soluzio moduan. Eta horrek esan nahi duena, geometrikoki da, pi bat eta pi bi planoak elkarri baki egiten direla eta ondorioz R zuzen bat osatzen dutela. Marrazkian argi ikusi dezakezue, bi planoen, arrosia eta urdinaren arteko posizio desberdinek, ebaki egiten direla, eta ebakidura horrek egiten duena da, hemen daukagun, R zuzen hau osatzea. R zuzen hau. Ongi da, zer gauza gehiago gerta daitezke. Bueno, gerta daiteke bat baita ere, M matrizearen ina bat izatea, eta M matrizearen ina bi izatea. Bueno, kasu hortan, M matrizea ina bat badin bada, horrek esan nahi duena da, A, B eta C lerroa eta A prima, B prima eta C prima lerroa nola baita artean, beraien artean proportzionalak direla. Proportzionaltasun bat mantentzen direla. Baina M eta N, MN barkatu eina bi baldin badaz, nahi du D eta D prima azkeneko gai horiek ez dutela horrekoak mantentzen duten proportzionaltasun berdina mantentzen ere. Bueno, edozein kasutan, einak desberdinak dira eta ondorioz sistema batera ezin da. Hau da, ez dago soluziorik, eta geometrikoki horrek esan nahi izango duena honakoa da. Ez dagoela punturik bi planoetan amankomunean dagoenik. Hau da, punturik ez baldute amankomunean, horrek esan nahi duena da, bi plano horiek beraien artean paraleloak direla. Marrazkien ikusi ditzakezue, pi bat planoa eta pi planoa normalbait paraleloak izanik, baino ebaki gabe. Ongi da, azkenik gerta daitekena da, M matrizearen eina bat izatea, eta MN matrizearen eina baita ere bat izatea. Horrek, esan nahiko lukena da, A, B, C eta D. Bai? Koefizienteak eta A prima, B prima, C prima eta D prima koefizienteak, beraien artean proportzionaltasun berdina mantentzen dutela. Hau da, azken finean, nolabait, lerro bat kendu dezakegula. Eina bat izango da denez, bietan. Bueno, eina berdinak dituztenek, sistema bateragarri izango da, N baino txikiagoa denez, bateragarri indeterminatu izango dugu, baina nolabait, eina hauek edo bi plano hauek antzekotasun handiagoa daukate aurreko kasuan baino. Horrek esan nahi izango duna da, plano hauek berdinak direla. Proportzionalak dira, zenbakiek simplifikatu ditzakegu nolabait, eta azken finean plano berdinetaz ari gara. Hau da, bata besten gainean daude. Fijatu zaitezte ze diferentzi dagoen bi sistema bateragarri indeterminatuen artean. Lehenengo kasuan, einak bikoak ziren, norabide desberdinak dira plan horiek, ikuste bali maituzue, norabide desberdinak dituzte, beraien vektore normalaterako bagenu. Alpea genitu, den norabide desberdinetan daude, baino einak batekoak direnean, sistema bateragarri indeterminatuen sartu dezaigu baita ere, baino antzekotasun gehiago daukade, norabide berdinean dare, azken finean plano berdinean.